Hasi aurretik nire protagonismo unea nahiko nuke, izan ere abestuko duen tipoak ez du inork ezagutzen. Pibo Bryson itxusia da eta ahotik iratsa dario abesten duen bakoitzean. Tira batzuetan dibak egin behar ditugun sakrifizioak. Argi dago benetazko izarra zein den. Adi rifarre ederroni. Bion artean den aldatu da ilusioz du emozioz ni eder da pizti atzo ez bezala maite gerala Emaitu aurretik bihotzeraino heldu behar duzu Bion artean den aldatu da Ilusioz du emozioz ni eder da pizti Ilusioz du emozioz ni eder